Big Bizkaia 2014ko urrian sortu zen. Enpresa berriak eta berrikuntza proiektuak inkubatzeko erreferentziako zentroa izan zedin. Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzaren arteko baterako proiektua da. BEASek kudeatua, lurraldearen negozio berriak bultzatu eta bizkortzera bideratua. Eta Bizkaiko Parke Teknologikoan kokatua. Haren helburua da, enpresa proiektu berritzaileen sorkuntza eta bizkortzea bultzatzea. Gaur egun, Big Bizkaiak giza eta animalien osasun, landare osasun, cleantech eta fabrikazio aurreratuaren aplikazio eremuetarako irtenbideak garatzen dituzten enpresekin lan egiten du. 25 urte baino gehiagoko esperientzia dugu gure instalazioetan kokatutako proiektuei emandako laguntza eta bizkortzea bermatzeko. Big Bizkaiak bere ekintzailetza eta lankidetza ekosistema propioa sortzen du. Izan ere, inkubagailuaren beraren barruan, ekintzaile taldeekin, startup teknologikoekin, enpresa taldeetako IG unitateekin, inkubagailuaren espezializazio sektoreetako erreferentziazko klasterrekin eta teknologia arloetan eta talentu atzemateko eremuetan eragina duten funtsezko referentzia eragileekin lan egiten dugu. Inkubagailu honek, bi kokapen modalitate eskaintzen ditu. Coworking gune bat hasierako etapan batean dauden ekintzaileentzat eta banakako moduluak enpresentzat. 6.000 metro karratuko eraikin honek bileragelak eta balio anitzeko espazioak ditu. Era guztietako jardunaldiak eta ekitaldiak garatzeko. Bai eta aisialdirako eta atsedenarako guneak ere, kezkak eta ideiak partekatzeko eta networkinga maila guztietan bultzatzeko. Ekosistemako startup eta ekintzaileen artean. Beheko solairuan, proiektuak garatzeko 13 modulo izateaz gain, mekanizazio tailer bat du, fabrikazio aurreratuko jardueretarako eta teknologia garbietarako beharrezko ekipamenduarekin. Bai eta 3D inprimaketa gela bat ere, prototipatua garatzeko. Lehenengo solairuan, banakako 18 laborategi daude. Jarduera zientifikoari ekiteko behar diren altzariekin. Eta laborategi komunen eremu bat, 200 metro karratuko baino gehiagokoa. Guztiz hornituta, bio, osasun, mikro eta nanoteknologiako proiektuak garatzeko. Big Bizkaia, mugarik gabe hazteko lekua.